Ura da, gu gara. Isurketa guneak, Josten. Etxeetako hondakinurak biltzeko, gizakiok, hiri eta herrietan zehar, saneamendu sare zabalak eraiki dituzue. Eta zuen araztegiek, ura garbitutakoan, naturara itzultzen dute. Ondo! Baina sare horren odietara, etxe eta lantokia konektatu ezean, kale! Hiri eta herrietan, isurketagune guztiek ondo konektatuta beharko lukete egon. Euskadin baimendutako 2300 isurketagune dira, saneamendu sarera konektatu gabe. Hori konpondu beharra dugu lagunok. Jose ditzagun puntuok.